Ostegunean, atxaldeko 7 gaztetxean, Astinduk eta Zestuako Gazte Asanblada kantolatuta gure kabuzala hil dokumentala emango da. Ni naiz 6 egiletako bat. Eta, pixkat dokumentala da, Euskal Herriko alternatiba sozioekonomikoen inguruko dokumental bat. Piskat, 6 gazte prekario edo elkartu ginean, bakoitza zebilen batzuk topatun lanean, beste batzuk ernagin bidetikan, beste pare bat argia astekarin jai ginen gai hauek sozioekonomiako gaiak eta lantzen. Etorri egun burua prestatzea dokumental bat Euskal Herriko alternatiba sozioekonomikoen ingurun edo. Piskat, dokumentala ere hoi da, erakuste ditu alternatiba Euskal Herrian sortuta dauden alternatiba batzuk. Orduan pixkat ilusionantea edo da, ez? Pixkat nahi du baita bultzada bat eman ikusteko alternatiba horiek, baina baita ere hasteko pista batzuk emateko, ez? Guk deitzei hau tresna bat izango, guk esate du tresna bat dala. Azkenean jendeak ibiliko una, lehenengo ikusteko, baina baita gero informazioa lortzeko edo nahi baldin badu behaiekin harremanetan jarri behaien kontaktuak badaude. Astinduk hasi zuen bere ibilbidea pixkat urtarrilean nintzen mahai inguru batekin, herriko eragile desberdinekin nintzen mahai inguru batekin. Batetik nahi zalako ezautu jende horrek nola ikustezun edo talde horiek nola ikustezuten herria, herriko egoera, eta bestetik galdetu nahi zitzaielako baita ere, Astindu bezalako talde batek bati ze eskatuko lioketen, ez? Orduan horrek jarri zituen oinarri batzuk, lehenengo oinarri batzuk, dokumental honekin iruditzen zaigu beste oinarri batzuk edo jarriko jala, eta martxoa behira egea pentsatzen baita ere bigarren mahai inguru bat itea, herriko beste eragile batzukin eta pixka eta aurreko urtarrileko mahai inguruan formatu berdinean. Orduan asmoa da lehenengo oinarri ahalik eta sendona eta zabalena finkatzea herrian, eta gero hortik abitzea eta elkarlanean eta danon artean ahalik eta indar zabalenakin eta undinakin inalizateko aldaketa bat eman alizateko herrin, edo dauden proposamenak, dauden proiektu desberdinak aurrera eraman alizateko. Astindutik baita ere, nahiko genuke gonbidapena zabaldu, ahalik eta herritar gehiena azaltzeko. Bakigu gaztetxean dela eta Astinduk eta Gazte Asanbladak elkarlanean indutela, baina horrekin ez du esan nahi gazteentzako bakarrik danik emanaldi hau, eta iruditzen zaigu oso importantea dela beste generazio batutako jendea ere azaltzea, ikustea dokumentala eta eztabaidatzea gai horien ingurun, eta orduan herritar danak animatzea ditugu azaltzea ostegunean bai.